Hor nahi baldin badut gugur, zain osapa zapal, ez du zazu behar baizik eta azaletik, bale? Casco a los dos. Qué bomba, tío. ¿Tripaser? Etorri, eh? Saiatu behintzat.
Txane? Tiburón! Venga, iru, bi, bat, Julen! Edur! Bye. Bye, bye. Venga! Luze txein duen pixkat, ez? Ondo, ondo, eh? Markatu joan nora inbar duena. Vale, kontuz hor, salto hemendi da, eh? Nahi baldin bauzo jauzi egin, mena hemendi da. Horra bai. Estaltzen du bai. Edur, baztertu! Kaskoa berriz ere. Ni negon lekura, eh? Markatu, markatu horrengoi. Edur, markatu.